Bideo kazetaguneko lagunak ongietorri bideo berri batera. Gaur fitxategiak mugikorretik ordenagailura nola transferitu ikusiko dugu. Android naiz iOS mugikorrentzat baliagarria da. Horretarako Intel Unison aplikazioa erabiliko dugu. Aplikazio oso simplea eta bi sistema eragileekin bateragarria dena. Has gaitezen. Intel Unison zure Android edo iPhone mugikorra Windows ordenagailu batekin konektatzea ahalbidetzen duen aplikazioa da. Fitxategiak, argazkiak, mezuak edota deiak transferitzea erraztuz. Hasi aurretik aplikazioa instalatuta eduki behar dugu bai ordenagailuan baita mugikorrean ere. Lehenengo eta behin ordenagailuan deskargatuko dugu. Horretarako Googleen sartuko gara eta Intel Unison bilatuko dugu. Microsoften orritik deskargatu dezakegu. Ziurtatu zure ordenagailuak Windows 11 duela eta aplikazioa bermatzen duela. Ordenagailuan deskargatu ondoren telefono mugikorrean deskargatuko dugu. Horretarako Play Storera joango gara eta Intel Unison bilatuko dugu. iPhoneen gauza bera egingo dugu. Aplikazioa bi gailuetan deskargatuta daukagunean erabiltzeko prest gaude. Bi gailuetan irekiko dugu aplikazioa eta telefonoa gehitzea aukeratuko dugu. Tableta batekin ere pareka dezakegula ikus dezakegu. QR bat azalduko zaigu eta mugikorrarekin eskaneatuko dugu parekatzeko. Ondoren, behar diren baimenak onartuko ditugu. Orain dokumentuak mugikorretik ordenagailura nola transferitu ikusiko dugu. Horretarako bidaltzeko aukera hautatuko dugu eta transferitu nahi ditugun argazkiak edo fitxategiak aukeratuko ditugu. Segituan izango ditugu argazki guztiak gure ordenagailuan deskargen karpetan. Fitxategiak ordenagailutik mugikorrera transferitzeko Intel Unisonen fitxategiak transferitu aukeratuko dugu. Eta ondoren bidali nahi ditugun argazki edota fitxategiak aukeratuko ditugu. Segituan ikusiko ditugu gure mugikorrean daudela. Intel Unisonek beste funtzio erabilgarri batzuk ere baditu. Gure ordenagailutik deiak eta mezuak kudeatu ditzazkegu. Eta hau da guztia gaurkoz. Bideoa gustatu bazaizu, ez ahaztu gustoko dut botoia sakatzea eta gure kanalera arpidetzea. Hurrengora arte.